Arratsaldeon, Aitziber. Arratsaldeon. Aitziber, moda aholkularia zara, ze zerbitzu eskaintzen dituzu moda aholkulari gisa? Bueno, esango nuke moda aholkularia baino gehiago naizela pertsona bakoitzai bere izakera, bere itxurakin bat egiten laguntzen dion pertsona. Moda da herramienta bat o tresna bat, izan barko genukena, gu nahi duguna lortzeko, ez gu izateko modan borrego batzuk. Orduan, pixka nire lan hori da, pertsonak espirira behiratu eta zatea ni hausen naiz, eta itxura honekin egon joango naiz. Eta bezeroak aipatu dituzularik, zein dira zure bezeroak? Nolakoak dira zure bezeroak? Bueno, denetarik izaten dut, baina normalean etortzen da behar bat duen pertsona. Bere burua ondo ikusten duena ez da etortzen. Orduan izaleike lan aldatu delako, ama izan delako, taldeak etortzen izkit, partidu politikoak, enpresak, pixkat itxura, hobetu beharra, hobetu, batzutan, bere pertsonakin, bere taldeakin, bere enpresakin batuan itxura hori lortzen nahi dutenak, eta pixka zaila egite zaionak. Eta zure kasuan, bezeroak ongi ezagutzea garrantzitsua izango da orduan, ezta? Bai, nik lan hau baino lehen nire izparekin lan egiten duen, podologoa da, beste izpa erizaina da. Orduan nire lan egiteko ere da pixkat tortzen da nire gana bezeroa, eta ze pasaten gatzu, ez? Niondartarran eta pixkatola, ez natzueltasun hortatiba. Ze pasatzen zaizu eta zer nahi duzu hobetu, zer nahi duzu lortu. Ez dira kasu guztia berdinak. Denak ekartzen dute beraien arazo txiki hori nola konpondu, pertsona hori disfrazatuta sentitu gabe, guztua juteko. Nola azten da harreman hori? Nola azten da zu eta zure bezeroaren arteko bide hori? Normalean, zuertez, nire marketingik handiena hauza da. Orduan, jendeak igual ikusten du laun baten aldaketa, eta joli, guapa zaude, eta zeizu, azken aldien, pelukeria juntza zeizu, eta neska honen ajutu naiz, da hola, nirekin komunikatzen dire Instagrametik, o telefonoz, o WhatsAppetik, o web horritik ere. Eta gero, txanda jartzen da, nik Alerna Estudioan Donostian lan egiten dut, ara etortzen dira dola sofa bat daukat, eta esertzen gara, eta ez da gara hitz egiten, ze pasatzen zaizu, zer nahi zu hobetu, eta nola egiten dugu hori. Eta koloreekin hasten zara? Hori da garrantzitsuena, edo hori, ez dakit, mito bat da? Ez, koloretatik hasten da. Beti pertsonaren itxura, aldaketa edo hobeketa, beti jakin beharko genuke guri arpeira zeintzu kolore ondo tortu zaizkigun. Kolore guztiek dute matiz beroa eta hotza, eta denoi arpeira ematen digute kolore batzuk hobeto bestatzu baino. Ez da izaten honekin gaizki zaudete, honekin ondo eta hobeto. Orduan beti hobetoko efektu hori nola lortu, eta nola kombinatu koloreak, nola transmititu nahi duguna, nola irten betiko monotenea hortatik, pixkat, baina batez ere koloretik hasten da pertsonaren itxura aldaketa. Eta horrek norberaren izaerarekin ere zerikusia du? Bai, handia, pentsatu, denda batean, armairu batean jundakoan gauza bat aukeratzea, o beste aukeratzea egiten duela, gure izakerak, ez? Gure izakera nola ezitu gaituzten, ze ikusi ditugun prekuzio txikiak, horrek egiten du, esate hau bai, eta hau ez. Batzutan, koinzitzen du, gure gusto pertsonala eta ondo maten diguna batoala eta beste batzutan ez. Orduan hor batzutan, horroten da barruko borroka hori ez. Euskaldun esango nuke oso etiketa zaleak izan garela. Bai? Bai, horiz jantzita zoaz, horioko amatezu. Gorria bat zoaz, atentzu amaten zoaz. Ez dakit berdea, ekologista, eta beti guztien gara hor, eta orduan gauza txiki horiek ukitzen dugu, naranja butaneroa, fiskat, beldurroiek ez pasatzeatik, normalen bukatzen dugu beltzez jantzita guten. Eta, barkatu Maialen, jendea joan izan zaitzu agian, nik hau da jantzi nahiko nukena, baina ene ez ausartzen, pauso ematera. Bai, asko, baina lehenengo ikusi behar da, benetan hori nahi duen, ikusi duelako hola ikusten den bera, gauza bat beste pertsonan ikusten duzuna, eta gero zure ganez, baina beti alda lortu. Ni gaztetaz gazten nintzen Martizak, Txandala eta Palestinoa eta Gerte Peruanoa eta eian permanentein da nola nago. Aldaketa egin dudalako. Ni bezala, beste bezero guztik, eta nahi badugu aldaketa egin dezakegu. Da lan egitea. Lantzea. Gertatu daiteke, Amaia, zuk esan duzu, hau jantzi nahi dut eta naiz ausartzen, baina gertatu daiteke zuk pentsatzea eta hobeto ez baduzu jazten. Igual zuk ez duzu egokia ikusten beretzat hori ere gertatzen da? Ez, ni normalen hortan zabala naiz,
esango nuke pertsonak errespetu eduki behar dugula pertsonekin, eta gauza bat nire guztua, eta gero ikusi behar dut Amaiak, Xabiarrek, Maialenek zer behar duen, eta hori lortzea jun, igual bere beharra desberdina da. Orduan, denok izan barko gineke zabalak, elkarren aldaketak errespetatzeko. Askotan ez ditugu egiten aldaketak, gure maite ditugun pertsonak ez digutelako errespetatzen. Basagon da, Jesus, dana mandazuz, hori okomatezu, hori zetegatik, beti bezala segitzen dugu, baina igual barruan daukagu hor gogo txiki hori aldatzeko, baina kritika horren minaz jasateatik lehengo lekuan gatzen gara. Orduan, hori xizan. Eta ausardia falta izan lehike alde batetik, pauso hori emateko, zalantza eukizea, gorputzak ere izango ditu, ezta? Bezeroen kasuan, mugak eskeniko ditu zer nolako gorputza daukazun edo ez? Bai, pentsatu, batez ere ni 46 urte ditut, 80 markada pasatu dugun pertsonok, 80 markadan pertsona anorexikoa zeuden modan. Orduan, buruan daukagu, lodia eta argalan roi hori oso barneratuta. Jende gaztea, esango nuke, libreagoa dela. Gure dako jendeako bali ikusten du pertsona potolo bat top batekin, da nola juleiko lakalea, baina nik esaten dut, zenbat aiakin juleike top batekin da zenbat aiakin ez. Nun dago ondo eta txarto. Orduan, pixka ditugu, barne rejuizioiek, eta ondo eta txarto ikuste hori oso subjetiboa da. Baina pertsona bera sentitu behar da, ni topakin nahi dugu jun, dengo nahiz jun, da berdin diz jende esaten duen, o ez daukago goi jendean behira txarra aguantatzeko, eta ez noa. Baina pertsonak berak esan behar du, bai o ez, ni horren baldekoa naiz. Bestela sentitu leke pertsona bat ez dela librea. Ni beti izaten dut, pertsona bat ezin bada jantzi bera nahi duen bezala, ez da guztiz librea. Zor, oztopo bat du, da handina du bere buruakin. Adibide batzuk ikusiko ditugu, Aitziber, argazki batzuen bidez, horre parez pare ikusiko ditugu argazkiak, eta nolabait ere lehen eta orain bat ikusten dugu kasu honetan, ez da? Olako zerbait jendeak ulertzeko. Lehen da biziko argazkian guztiz beltzez jantzita ikusten dugu pertsona, ondoren erabat aldatuta dago. Bai, begiratu hau, kasu honei kariño handia diot, ze neska hau da nire klienta bat, eta Bartzelonatik etorri zan, beste lagun batek esan datortzeko, azte bukara pasa, eta zegoen pixkat, beltzez jantzita zegoen hor, nire lagun batek esaten duen bezala pixkat utzikeian. Utzikeia, ez da pixkat ilusioa galduta. Umeak izan da, denbora falta, etxetik lan egiten zuen, hori ez, ez daukan denbora asko. Orduan bat horrezaz beltzez jantzita, eta egin genuen sesioa, eta beste itxura hori ez. Ez da aldaketa hundia, baino aldaketa da. Bai, aldaketa handia, kontuan hartu eta beltza erabiltzeko daukagun joera, ez da, herri honetan eta herri askotan. Ikusiko dugu beste adibide bat, hurrengo argazkia nola agertzen zaigun pantailan, kasu honetan talde bat ikusten dugu, bai ezkerren eta bai eskubian. Hau ere kuriosoa izaten da, partidu politiko batentzako lanean nintzen, eta pasatzen nien, hauteskundeak, baino besteak, udalekoak izan zirenak. Eta normalean jendeak argazkitako eta joere izaten du, bi argazkia dugu, beltez jaztea, baina izaten nien, azkenen talde beltz bat, haize berri bat ez da. Beltza da, minimalismoa, diskretoa, ez da modati pasatzen, baina da gau beltza, eriotza, lutoa, zikina. Positiboa eta negatiboa du, da talde handi bat, ETB guztia beltzez jantzita argazki baten, ez da telebista alai bat. Ez du hori transmititzen. Besteak, koloretsuago, aniztasun gehiago, jente desberdinago, argitasunak beti adierazten du, ez dakit, alaitasuna, argitasuna, azke beltzak ez dauk argitasunik. Hirugarren adibide bat ikusiko dugu, baina nik uste nahiko garbi ari dela ditzen, erroparen bidez, esango dugu, ez da, oso gauza desberdinak komunikatu daitezkela, ez da? Eta mezuak aldatzen direla, edo errazago, edo nekezago iristen direla publikoaren gana, ez da? Baina ikusten dugu hirugarren hau, beste bat? Aitziber, hau, telebista etorri nahi zenez, ikusten dut, beharrezkoa dela errespetua lantzea. Nik adibidez alaba daukat transexuala, berak ez du nahi izatea, baina esan ninko dut. Eta beti itxura, ditut lagunak ere potoloak daudenak, potoloak eta kalean aguanta behar dutenak, Jesus, zema lo ditxuza, por la cara, ez argaldetu gabe. Argelegi zaude, titi handiak dituzu, txikiak zara, altu zara,
beti lehen esan ditugun etiketa horiek ez. Epaia, ez da? Orduan, batzutan, etiketa horiek ez pasatzatik, jende desberdina gizartean zapaldu egiten dugu oraindik. Esaten dugu jende, oso kuriosoa da, Martea iritsiko gara oporreta jutea, eta pertsona transexual bat, ez dakit, elbarritu bat ez dakit nola jaztea ez ono hartzea, o portonalodi bat, o argalegi bat, ez? Orduan, pixkat, ibarko genuka, hausnarketa bat, itxura pertsonaren parte dala, eta hori kritikatzeak mina egiten dugula. Orduan, guk nahiz da pentsa, nigo lanitzak egungo jantzita, hori da ni posiba nago nire itxurakin, zein porta dit beste zeiten duten. Pixkat errespetu hori, batez gure inguruko, ze albuko bizilagunak zuri zozatea, ez dugu mina egiten, baina gure aizpako, gure bikoteak, o gure urbileko pertsonak bai. Orduan, seguro asko, ez, berezik ere igual emakumeen gorputzen gan, ez da, betiko kontura noa, baina uste hori ere karri behar dela argitara. Bai, baina gizonak ere, bai ditu lagunak, ontxe kirola utzi eta loditu direnak, eta kalean esaten dira, Jesus, ema loditu zara, oso bultu hartu duzuta, zertan daukanik esplikazio bat eman, ez? O asko argaltzen gara, igual gaxotu zara eta argaldu zara eta guapa zaude, igual gaxo zaude, osea. Hori ez, beti, hori, askotan ematen dugulako eritzea eskatu gabe. Ego esatea, eske nigo lanitzak ejungo, ez, baina bera bai. Horregatik gara deroz desberdinak. Pertsonai desberdintasuna, o erropai desberdintasuna pertsona jartzen dio. Ez arropa bateko, marka bateko, ez dakiz matiru ordaindu duanak. Da, pertsona da diferentziazio hori. Utzi dezagun denon desberdinak izaten, da ez denon berdinak.